15 zauri, Karmele jaio. Hau ez da Hollywood. Ezin du aktorearen izena gogoratu. Nola zen? Galdetu dio Luisak bere buruari. Supermerkatuko pasilloaren erdian geldirik geratu da eta begiak itxi ditu. Gogoratzeko ahalegina eginez, baina ezin du. Erosketarako orgatik eskuan askatu gabe. Begiak ireki eta berriro begiratu dio ilezuriko gizonari. Antz izugarria du, iguala da, pentsatu du. Aktore amerikanoaren kopia da gizona. Hainbeste urte dira ura azkenekoz pantsailan ikusi zuenetik. Luisak ezin du haren izena gogoratu. Hau da marka, esan dio bere buruari. Aktorearen zahartzaroko argazkirik ez du gogoratzen. Gazte hil zelako agian, ez daki, baina ziur dago metro batzuetara duen gizonaren iguala izan behar zuela 70 urte ingururekin. Ilezuriko gizona animalientzako janarien sekzioan dago, eta Luisa bertara zuzendu da, bere katuarentzako janariaren bila. Arantz doala, aginka egin die Espainiei. Hollywoodeko izarraren izena gogoratzeko ahaleginetan, baina alferrik. Burura Gregory Peck eta Humphrey Bogarten izenak etorri zaizkio, baina ez du asmatu. 60 urte bete zituenetik izenak buruan gordetzeko zailtasun handiagoak ditu eta kezkatuta dago. Ez du berak buruko gaixotasunik izango. Gizonaren gana gertaturatu eta katuentzako janariaren latei begira hasi da Luisa. Hori koloreko lata bat hartu du esku artean osagaiei begiratzeko. Normalean erosten ez du markakoa da. Eta orduan gizonak galdera egin dio. Supreme? Luisa hitzik gabe geratu da. Barkatu? Supreme? Esan dio hori koloreko lata seinalatuz. Hoberena da. Nik ere horixe eramaten diot. Garrestixea gogoa da, baina merezi du. Bai, Supreme. Nik ere hauze hartzen dut beti. Gezurra esan du Luisak eta isilik geratu da segundu batzuetan. Gezurra zertan esan duen asmatu ezinik. Siamesa? Bota du gizonak. Elkarrizketa mantentzeko saiakera eginez. Zer? Ea katu siamesa duzun. Ez da siamesa. Bestelakoa da. Izardu izena, arra. Nirea siamesa da, emea, sugar. Azukrea esan nahi du ingelesez. Alabak jarri zion izena, etxean zegoenean. Alaba aipatu duenean, begirada urrundu egin du gizonak, eta ia izoztuen sekzio zuriraino joan zaio. Isilik geratu da. Luisak ez daki berbetan jarraitu behar duen. Gertutik aktorearen antz handiagoa hartu dio. Gary Grant? Marlon Brando? Ez. Gizonaren begiak berriz bueltatu dira, Supreme laten ingurura. Konpainia handia egiten dute, ezta? Esan dio oraingoan gizonak Hollywoodeko izarren izenak errepasatzen ari den Luisari. Bai, noski. Konpainia handia, erantzun dio ahots dardartiaz. Bakarrik bizi garenentzako, bai, erantzun dio Luisak gizonari esaldia bukatzen utzi gabe. Zirrara
arraroa sentitu du sabelean eta zerbaitek erostetako orgarrekin aurrera egitera behartu du. Suprem lata karroan sartu eta agur esan dio gizonari. Supermerkatuko pasilloetatik dabilela gizona imaginatu du etxean. Bakarrik, katua bere altxoan, telebistari begira. Eta neska gazte batek mesedez pasatzen usteko eskatu dion arte ez da konturatu pasilloaren erdi-erdian geldituta dagoela. Etxera heltzerakoan, sukaldeko mahai gainean utzi ditu erosketako poltsak. Lurrean izar dago, berari begira, ipurdia baldozan jarria eta aurreko hankak tente, burua bezala. Zer, maitia? Esan dio Luisak. Zer ekarri dudan jakin nahi duzu ala? Gaur sorpresa daukat zuretzat. Janari berezia. Poltsa artetik Suprem lata bat atera du. Probatu nahi? Ez du sekula ikusi izar horrela jaten. Platerera bota dion guztia irentxin du. Ile zuriko gizonak arrazoia zuela pentsatu du orduan. Naiz eta pizka bat garestiagoa izan merezi duela. Afariko tresnak garbitu ditu eta sofan eseri da. Kea botatzen duen kamamila aurrean duela. Izar aurreko burutara igo da. Berari begira dago eta noizbehinka hankak garbitzen ditu mingainarekin. Izarri begiratu eta supermerkatuko gizona gogoratu du. Alabarera esan eta begiak urtu egin zaizkiola iruditu zaio eta txistua irentzi duela konturatu da. Gisajoa, pentsatu du Luisak. Faltan botako du alaba, ziur ez duela asko ikusten. Berak Joseba ikusten ez duen bezala. Ritarakin ezkondu eta Bartzelonara bizitzera joan zenetik gutxitan ikusten du Luisak bere seme bakarra, Joseba. Gabonetan, udan, astesantu batzuetan, eta askotan esan dio semeari gehiago etorri behar direla. Ilobak hazten ikusi nahi dituela. Eta Josebak ere esaten dio, bai, etorri beharko genuke gehiago. Ea lanean egun batzuk eskatzen ditugun. Baina egunak aurrera doaz, eta gazteei egunak azkar joaten zaizkiela badaki Luisak. Eta ulertzen du, baina hala eta guztiz ere faltan botatzen du Josebak, eta Ilobak, Oiana eta Asier. Gaixotasun zital hark senarra eraman zioenean, badira 10 urte senarra hil zitzaioenetik, Joseba eta Rita artean seme-alabarik gabe, hilabete batez geratu ziren etxean berarekin bizitzen. Gogorregia iruditu zitzaion Josebari aita hil eta hurrengo egunean ama bakarrik ustea. Baina hilabetera lana zera eta alde egin behar izan zuten biek. Utzik sentitu zuen orduan Luisak etxea. Gela batetik bestera zioala bere pausoak entzuten zituen eta irratia piztu behar izaten zuen, edo telebista. Pausoaien oihartzuna ez entzuteko. Oraindik ere goizetik gauera du Luisak irratia martxan, telebista pizten duen arte. Zer egingo nuke zu barik, maitia, esan dio Luisak bere altxorra igo den izarri. 4 egun baino ez ditu behar izan izarrek Suprem lata bukatzeko, eta gehiagoren bila joan behar izan du Luisak supermerkatura. Bertara sartzean ilezuriko gizonaren irudia etorri zaio burura.
aktorearen izena gogoratzeko ahalegin berri bat egin du. James Stewarten izena etorri zaio, baina ez da. Supermerkatuko pasilloetan aurrera doala. Bazter guztiak arakatzen ari da begiekin. Gizona aurkitu dezakeela pentsatu du. Supremen laten ingurura heldu eta segundu batzuk egonda bertan, badaezpada. Baina ez da agertu. Orduan konturatu da ez duela ile zuriko gizonaren izena ezagutzen. Katuarena bai, Sugar, baina gizonarena ez. Ez da Ameriketako aktorearena ere. Medikuari izita eskatu behar diola pentsatu du ondoren. Sugarren jabea ez da agertu. Luisak azukrea, esnea, atun lata batzuk eta moldeko ogia hartu ditu eta kasarantz abiatu da. Poltsak eskuetan, ate automatikoa ireki bezain laster kalera atera da eta hara non aurkitu duen ile zuriko gizona, aurrez aurre. Arratsaldeon, esan dio gizonak begiak zabal-zabalik. Baita zuri ere, erantzun dio Luisak, duela gutxi berritu dituen hortz zuriak erakutsiz. Suprem gehiago erostera? Baiezko keinua egin dio Luisak buruarekin eta belarrietako atzeko aldean beroa sentitu du. Urduri jartzen denean gertatzen zaio. Laguntzarik behar alduen gelditu dio gizonak, eta Luisak ezetz, gertu bizi dela, lasai egoteko, baina gizonak eskuetatik kendu dizkio poltsak eta bere etxeko atariraino lagundu du Luisa. Bidean, Herman deitzen dela esan dio. Alarguna dela eta txokolatea asko gustatzen zaiola. Eskerrak eman dizkio Luisak etxeko atarian, agurtu du eta eskailerak igotzen hasi baino lehen Asperen egin du. Eta berriz egin du Asperen etxeko atea itxi eta poltsak sukaldeko mahaiaren gainean utzi dituenean. Gaur ez dio berari begira dagoen izarri ezer esan. Plastikoetatik ezer atera gabe eseri eta eskuineko besoaz buruari heldu dio. Leihotik sartzen den argi zuriari begira geratu da. Hermanekin gertatutakoa kontatu dio gero. Egongelan, izarri, baina kontakizuna bukatu baino lehen katuak saltu egin du bere altzotik eta hondarrezko kasatxorra sartu da. Semeaz pentsatu du orduan Luisak, eta hau berarekin etxean izango balitz Hermanen berri emango ote zion galdetu dio bere buruari. Seguru aski ez, zertarako, pentsatu du. Hermanek eta Luisak elkar ezagutu zuten egunetik 3 hilabete baino gehiago igaro dira eta denbora honetan askotan egiten dute topo, ia egunero. Kalean, supermerkatuan, banku etxeko ilaran, minutu batzuk hitz egin, gehiago egoten desioa sentitu, eta bakoitzak bere bidea jarraitu du beti. Baina gaurkoa egun berezia izan da. Luisak farmaziako atean aurkitu du Herman. Eguraldiaz, katarroez eta katuez hitz egin dute. Eta katuez aritu direnean gerokoa eragin duen esaldi magikoa esan du Hermanek. Izar eta sugea batera ikustea gustatuko litzaiokeela noizbait. Katuak individualistak direla, bai, baina elkar ezagutu dezaketela esan du. Eta ideia ona iruditu zaio Luisari. Izar bere etxera eraman nahi badu.
nahi duenean egiteko esan dio orduan Germanek, eta Luisak erantzun dio hobe duela Sugar bere etxera ekartzea. Etorri zaitez bihar arratsaldean, 6etan, txokolatea prestatuko dut, esan dio Luisak, eta aurpegia gorri-gorri jarri zaio. Goizetik dabil Luisa etxeko bazter guztiak txukuntzen. Izar bere atzetik dabil. Ara eta ona. Heldu dira 5:30. Komuneko ispiluaren aurrean dago, urduri. 5 aldiz margatu ditu ezpainak eta 5 aldiz kendu du pintura gorria komuneko paperarekin. Ez du German margotu denik konturatzerik nahi, baina aldi berean erakargarri egon nahi du. Perfumea bota du. Tantxa batzuk besterik ez. 5 gutxi. Semearena izandako gela itxi du. Baita berea ere. Zu txikian duen txokolateari bueltak ematen ari da behin eta berriz. Behea hartu ez dezan. Orduan egongelako erlojua 6 kanpaitxo jotzen hasi da. 1, 2, 3, 4, 5. Eta 6. heldu den unean bertan Luisak kolpea eman dio eskuarekin izterrari. Gary Cooper egin du orduan oihu, eta bere oihuarekin batera txirrina jo du. Hemen da, atean dago, Gary Cooper. Aita gurea egin du atearen aurrean, gona otondu du. Eskumuturrekoak ondo jarri ditu eta aradoa, atea zabaltzera. Belarri atzealdeko beroa izan da atea ireki aurretik sentitu duen azkena. Sorpresa! Joseba, Rita, Oiana eta Asier aurkitu ditu ate aurrean. Denak berari begira daude, irribarretsu. Oianak lorez sorta bat du eskuetan. Zur eta lur geratu da, txistua irentzi du. Ez zenuen espero, ez da, ama? Bai, azkenean hemen gaude. Ez galdetu ezer, lasai egon. Konpondu dugu dena lantokietan. Oiana, Asier, emaiozue musutsu bat amamari. Josebak berbenetan jarraitu du denak egongelara abiatu diren bitartean, eta Oiana eta Asier, sorpresa, oihukatuz saltoka sartu dira egongelan, baina Luisak ez du ezer entzuten. Hauen mugimenduak ikusi besterik ez du egiten. Zurbil dago eta isil-isilik. Egongelako sofan esire dira. Haurrak lurrean. Joseba eta Rita berari begira ditu. Sorpresak eragindako zoriontzun keinu baten zain daudela. Isilik geratu dira une batez. Orduan, mutua ematen duen Luisari gauza bakarra atera zaio ahotik. Txokolatea nahi?